Ehunka lagunek Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren aldeko gizakatea egin dute Hendaia eta Irun artean. Zubian barrena, selekzio bat, nazio bat aldarria zabalduz. Gure eskuk zazpi baietzek eta gu ere baik deitutako ekimen hau, Frantziako Festa Nazionalaren egunarekin eta gizonezkoen munduko futbol kopako Espainiaren eta Frantziaren arteko partidarekin kointziditu du. Horrela, jendetza batu da Hendaia eta Irun arteko zubian Euskal Selekzioaren ofizialtasunari babesa emateko. Denak berdez jantzita, selekzioaren kolorearekin. Deitzaileek nabarmendu dute erakundeek ofizialtasunaren alde jauzia eman behar dutela. EH Bilduk eta EAJak ere babesa eman diote ekimenari. Horrez gain, Euskal Herrian beste hainbat ekimen ere izan dira Euskal Selekzioaren eta independentziaren alde. Batetik, Iruñean San Ferminen azken egunean, kalejira antifaxista egin dute independentziaren alde. Euskal Herria antifasista lelopean ehunka lagunek aldezarreko kaleak hartu dituzte. Manifestazioaren buruan ikurrin handi bat zabaldu dute, Euskal Herriak erabaki leloarekin. Bestalde, uztailaren 14an Frantziako Festa Nazionalaren egunean, U14 talde independentistak urtero bezala manifestazioa egin du Ezpeletan. 300 lagun baino gehiagok bat egin dute mobilizazioarekin, eta bertan salatu dute euskara etengabe erasotzen dutela, eta prekarizazioa eta eskuin muturra alternatiba gisa nagusitzen ari dela. Ildo horretan, Euskal Herriaren askapena lortu arte borrokan jarraituko dutela eta militantziara jauzi egiteko unea dela azpimarratu dute. Horregatik, edozein laguntza ongi etorria dela nabarmendu dute. Enpresek ezarritako lan baldintza prekarioek langileak gaixotzen dituztela salatu duela sindikatuak, eta besteak beste ondorioztatu dute prekarietateak, osasun publikoaren narriadurak eta prebentzio faltak, Hego Euskal Herriko langileen osasunaren okertzea ekartzen dutela. Ela sindikatuak lan baldintzen inguruko txosten argitaratu du eta ondorioztatu enpresek ezarritako lan baldintza prekarioek langileak gaixotzen dituztela. Patronalek langileak gaixotzen dituzte eta lan ezintasun arduradun nagusiak dira. Harreman zuzena dago lan prekaritatearen eta osasun galeren artean. Soldata baxuek eta lan segurtasun gabeziek depresio, antsietate eta suizidio kasuak eragiten dituzte. Ez da kasualitatea pandemiatik hona, osasun mentaleko gaixotasunak ia 5%ean hasi izana, eta emakumeengan are gehiago. Instituzioek osasungintzaren publikoaren narriadura egin dute eta gizartea pobretzen ari dira, eta honek langileak gaixotzen ditu. Horiek horrela sindikatuak gogorarazi nahi izan du Hego Euskal Herrian absentismorik ez dagoela eta zentzu horretan zenbait politikarik eta Konfebaskeko presidentearen azken adierazpenak gaitzetsi dituelak. Gure ustez, erabat zinikoa da, bai patronalaren partetik eta bai politikari batzuen partetik lan ezintasunen kostuei buruz hitz egitea beraiek direnean langileak gaixotzen ari direnak. Elak ez du onartuko eztabaida markoa hori esatea, eta ela ez da sartuko lan eskubideak murriztera edo lan eskubideen murrizteak negozatzera. Kontuak kontu, elak uste du langileen osasunaren narriduraren atzean, patronalek prekaritatearen alde egindako apustua dagoela eta egoerari aurre egiteko hainbat neurri proposatu ditu. Gizartearen pobreziaren aurkako eta aberastasunaren banaketaren aldeko politikak hartu behar dira. Bigarrenik, lan prekaritatearekin amaitu egin behar da. Eta besteak beste, elak eskatzen du Euskal Herriko gutxieneko solta 1.500 eurotara igotzea. Osasun publikoa eta lan ikuskaritza indartzea eta plantillak gaztetzeko neurriak sustatzea ere proposatu du. Joseba Siron Iruñeko alkateak orokorrean oso positibotzat jo ditu jaiak eta normaltasuna azpimarratu du, naiz eta eraso matxistengatik 28 salaketa izan diren. Era berean nabarmendu du temperatura altuek eragina izan dutela jaietan. Hain zuzen, bero handiagatik hainbat ekitaldiren ordua aldatu behar izan dute eta beste batzuk bertan bera utzi dituzte. Esaterako askatasunaren plazako aurren txokoaren ordutegia moldatu behar izan dute. Horrez gain aurten lehenengo aldiz ospatu den aurren txupinazo txikia goraipatu du. Txupinazo txikiak erakutsi du aurrak ez direla Sanferminetako ikusleak soilik. Protagonistak ere badira eta festan parte hartu nahi dute. Endika Alonso Zaloa, Basabe eta Maider Beloki zinegotziek ere norberak bere alorreko datuen berri eman dute.
Alonsok azpimarratu du aurtengo San Ferminetan azken urteetan baino salaketa gutxiago izan direla, baina atxilotuen kopurua igo egin dela. Salaketa horietako gehienak lapurrengatik izan direla zehaztu dute, eraso matxisten salaketak aintzat hartu gabe. Hain zuzen Basabek azaldu du 28 eraso matxista salatu direla. Horietako 25 ukituengatik izan dira, 2 intentsitate altukoak eta bortxaketa saiaketa bat ere izan dira. Iruñeko udalak eskertu egin du Iruñarriko mugimendu feministak jaietan zein urte osoan egiten duen lana eta iruindarrak txalotu ditu eraso sexisten aurka izan duten erantzunagatik. Amaitzeko Belokik zehaztu du Ojete Kalor, Jofe, La Mala Pekora eta Sedientos de Cumbia izan direla kontzerturik jendetsuenak eta erraldoi eta buruhandien konpartxaren emanaldiak eta su artifizialak berriz ekitaldirik jendetsuenak. Era berean, Oinez Txoko, Herri Sanferminak eta DLZ Kultur espazioak eskertu dituzte programazio alternatiboa eskaintzagatik eta Sanferminen parte izateagatik ere. Turismoa Euskal Herrian turistifikazio bilakatzen ari da injustu Asier Basurto soziologoak horren inguruan hausnartu du turismoa desazkundera bidaia liburuan, turismoaren kaltez, turismo ereduez eta alternatibez solastu dugu Miramarren Donostia berarekin. Turistifikazioarena eta turismoaren inguruko gatazkak, azken urtetan, esan dezakegu azken 10-12 urtetan piztu dira eta berotu egin dira, gero eta gehiago denboran zehar, eta Argi aldizkariko lagunek proposatu zidaten liburu hau idaztea. Pixkat ezaugarri zehatz batzuekin proposatu zidaten. Oinarrizko liburu bat, irakurterraza, datuetan eta teorietan gehiegi sakondu gabe, baina oinarrizko kokapen bat erraztuko ziona irakurleari. Eta egia da, olakorik euskeraz etzeola, beste hizkuntza batzutan badaude antzeko planteamendua duten liburuak, baina kasu honetan nik ere behar horrekin bat egin nuen eta iruditu zitzaidan merezizula idaztea. Gaude egoera batean nahiko arriskutsua. Turismoak sekulako hazkundea bizitu izan du, azken hamarkadan. Guk Donostiako kasua ezagutzen dugu bereziki eta landu dugu, baina Euskal Herriko hainbat lekutan gertatu da, mundu mailan ere hainbat lekutan gertatu da, eta arazo bat izatera pasatu da. Garai batean desiragarriena zena edo eramangarria zena, jasangaitza bihurtu da leku askotan. Eta oraingoz behintzat ez dirudi aldatuko denik epe motzera, norabide aldaketa bat gizartean gehiengo batek bultzatzen ez badu. Egungo egoeratik abiatuta idatzi du Basurtok turismoa desazkundera bidaia liburua eta turismo jardueraren sistema aztertu du. Liburu laburra da, 140 horri inguru ditu eta 16 bat kapitulutan antolatuta dago, baina 3 bloke nagusitan dagoela esango nuke. Hasieran badago kokapeneko atal bat, turismoaren historia kontatzen du 3 pausotan, eliteak turismo egiten hasi zirenetik gainezka egitea hasi dan arte, eta baita ere oinarrizko kontzeptu batzuk definitzen ditu, garrantzitsua delako bereiztea, turistifikazioa, gentrifikazioa, gainturismoa edo masifikazio turistikoa adibidez, ez? Gero badago bigarren atal bat, gainturismoaren edo turistifikazioaren kalteak azaltzen dituena. Eta hor hitz egiten dugu, etxe bizitzan dituen eraginez, kliman dituen eraginez, kulturan dituen eraginez edo hizkuntzetan dituen eraginez adibidez. Eta azkeneko blokean saiatzen gera alternatiba edo seinalatzen. Orduan batetikan herritarren mobilizazioari buruzko azalpen batzuk daude, baita ere instituzioen politikaen ingurukoak, eta baita ere gutako bakoitzak norbanako bezala egin dezakegunaz. Eta bukatzeko badago proposamen bat, desazkunde turistikoaren norabidea zertan datzan edo azaltzen duen atala edo dago. Eta azken gehigarri bezala, estra bezala edo, eranskin bezala dago ustelak izeneko ataltxo bat, turismoaren inguruan esan ohi diren mantra batzuk, turismoa denontzatona dela edo aberastasuna dakarrela bezalakoak, horiek desmontatzeko esaldi erraz batzuk proposatzen ditut. Ildo horretan egungo turismo ereduak zer nolako eraginak ditu lurraldean? Etxebizitzaren gan duen eragina da askotan nabarmentzen dena, eta ez da kasualitatea. Hain zuzen ere, gaur egun ezagutzen dugun turistifikazio prozesu hau, mundu mailan eman den kapital mugimendu handi batzuetatik dator,
2008ko krisiaren ondoren nazioarteko kapital asko hirietan kokatu da, hirietako higiezinetan inbertitu du, eta turismoa da modu bat higiezin horien balioa igotzeko. Orduan, hiriak edo lurraldeak jarri dituzte beraien artean lehiatzen, ea nork erakarri turista gehiago, bertako higiezinen eta etxebizitzen prezioak igoarazteko. Guzti hau dana monopoli joku bat inbersoreena, herritar arruntarengan dauka izugarrizko ondorioa eta bizitzak baldintzatzera iristen da, ez? Orduan eragiten du jendeak ezin ordaindu ahal izatea alokairua, ezin hasi ahal izatea bizi proiektu bat duintasunez, bere lurraldetikan kanporatua izatea eta beste 11 ondorio. Donostian ikusi dugu, duela 10 urte, 12 urtetik ona, sekulako aldaketa eman dela, eta gero eta bizigaitzagoa bihurtu dela hiri hau. Milaka donostiar kanporatuak izan dira, hori datuetan ikusi dezakegu. Eta gertatu dena da, hortaz ere ohartze progresibo bat. Bizilagunekin plataforma 2018 urtean sortu zen, lehenago bazeuden ahots kritikoak eta bar, gure plataformak orduan hartu zuen forma, eta momentu hartan ero batzuk bezala eta muturreko iritzia zuten batzuk bezala tratatzen gintuztenek, gaur egun onartzen dute zentzuzkoa dela turismoa ez gehiago aztea eskatzen dugun hori, eta nik uste dut gizartearen zati handi bat hiri honetan dagoeneko konturatu dela gehiago azteak kalteak dakartzala onurak baino gehiago. Bada indarrean dagoen turismo ereduak ezkatuta herritarrak antolatzen hasita daude. Donostian esaterako bizilagunekin plataformak hainbat mobilizazio eta ekintza egin ditu. Besteak beste kontzientzia kritikoa garatu eta bestelako turismo eredu bat aldarrikatzeko. Herritarren gehiengo bat ohartu da ez dela komeni turismoa gehiago aztea. Orduan, horrek badu eragin bat ere erakunde publikoak kudeatzen dituztenengan. Beraien botoak ere jokuan daudelako. Baina aldi berean ez daztu behar turismoaren lobia oso indartsua dela, oso boteretsua dela, eta Donostian batzuk diru asko irabazten ari direla. Bai etxe bizitzarekin, bai eraikuntzarekin, bai ostalaritzarekin eta beste negozio askorekin. Orduan, horiek ere presionatzen dute erakunde publikoetan. Orduan, gaia edo arazoa konpondu baino gehiago askotan aldatu nahi dena da jendearen iritzia eta sensazioa aldatu nahi da arazoa bera baino, ez? Orduan, ikusten dugu keinu asko daudela, badagola makillaje operazio bat, baina ez dagola norabide bat erabat determinatua desazkunde turistikorantz eta hazkundea mugatzeko neurri eraginkorrik ez dela hartzen. Testuinguru honetan zein da turistifikazioaren alternatiba? Alternatiba da desazkunde turistikoaren aldeko autua egitea. Lehenengo, egin behar da, gai honen inguruan eztabaida sustatu. Eta ez sinismenetan bakarrik aurrera egin, beti pentsatzen turismoak onura besterik ez dakarrela, lana sortzen duela eta barrez. Orduan, 3 puntu nagusi aipatzen ditugu, beste pentsalari eta ikerlari batzu hartutakoak dira. Lehenbizi, turistifikazioari muga jarri behar zaizkio. Topeak daude, pasa ezin diren marrak eta horiek bihurtu behar dira lege eta bihurtu behar dira politika. Eta ari naiz esaten, hegaldi kopurua mugatu, toki natural batera bisitari kopurua mugatu, hiri batean hotel kopurua mugatu eta antzekoak egin behar direla. Bigarrenik, egin behar da turismo sektorea bera berpentsatu. Batetikan lan baldintza duinak bermatu behar dira sektore horretan. Ezin da izan sekulako aberastasuna sortzen egotea, batzuk milioiak eramaten egotea, eta bitartean turismoko lan gehienak prekarioak izatea, eta egotea batez ere jende migratua gaztea eta emakumeak esplotazio egoeran turismo sektorean. Eta hor baita ere beste sektore batzuk indartu nahi ditugunez honen parean, erraztu behar dira, bai langileak eta bai enpresak, turismo sektoretik beste sektore batzuetara pasatzea. Hortako politika aktiboak jarri behar dira praktikan. Eta hirugarrenik, opor eredu berri bat asmatu behar dugu. Eta horrez nahiz ari bakarrik gutako bakoitzak egiten ditun oporrak individualki sello berdea duen hoteletara juteko autua egiteaz. Ari naiz gehiago esaten, beste modu batera bizi behar degula gai hau. Uste dut oporrak, deskantsua eta leku aldaketa bizitzea positiboa izan daitekeela pertsonen bizitzan, hori aitortu dezagun, baina bidaien kontua, goazen bidaiatzea gutxiago eta goazen bidaiatzea hobeto. Hegazkina ahalik eta gutxien hartu behar dugu, oso kaltegarria da planetarentzat eta gure bizi ereduarentzat ere. Pisu turistikoak nik uste marra gorri bat direla, ezin dira zapaldu, baina lortu behar dugu, gaur egun urtean astebete etxetik kanpo pasa ezin duen jende guzti horrek bidaiatu ahal izatea, eta urtean
bidaiez enpatxatzen diren guzti horiek gutxiago bidaiatzea. Orduan, nik uste beste eredu batzuk pentsatu behar direla modu kolektiboan, enpresa mota berriak eta kapital globalaren hain menpe ez dauden eredu batzuk eta gizarte behar bati eta desio bati erantzungo diotenak. Nik uste industria turistikoak ez duela egin nahiko hausnarketa honen inguruan, erakunde publikoetan hasten ari dela, baina oraindik ez da nahiko determinazio heldu eta ez da heldu desazkunde turistikoaren bidea. Eta gizarte mugimendua berriz bai oso piztuta dagola eta oso hartuta dagola kontu honetaz. Pasadan udazkenean egin genituen Euskal Herriko desazkunde turistikoaren aldeko topaketak Donostian, 80 pertsonatik gora eta 10 mugimendu elkartu ginen. Eta konturatzen ari gea, Urdaibaiko Guggenheim proiektuan inguruan gertatu dena, Aroztegiaren inguruan gertatu dena Baztanen, edo hiriburuetako aldezarretan gertatzen diren pila bat gauza, konektatuta daudela, turistifikazioarekin, etxebizitzaren arazoarekin, eta hor mugimendu asko saretzen ari gera. Eta gizartea ere konturatzen ari da. Orduan, nik uste dut uda honetan hazkundeak jarraituko duela, baina aldi berean jarraituko du erreakzio herritarrak, eta 2 urte barru espero dut norabide aldaketa bat bizitzen egotea. Mundua obretan dagota, guk apurtu dugu euria erruzari du. Ikusten ez dena ez da existitzen, da ikusten dena zena ez fidatzen. Egia Donostiko auzo bat da. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorden izut hitz bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen naiz batzutan, ikusi nahi dut esla basotan. Ez nola ezkutatuko zara, Argiak itzaltzen direnean, argiak itzaltzen direnean, argiak. dena larria tarina, aztu zaigu zer de mina, aztu gure zer egina, elkarrentzat heldu leku agina. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorden izun hitz bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut esla batzutan. Tasun honez kutatuko zara, argiak itzaltzen direnean, argiak itzaltzen direnean. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut esla batzutan. Tasun honez kutatuko zara,